Nola dio tinori esplikatuko testamendu zaharra? Nola duratuko dut Moisesen laharra? Baldin eta oraindik ezpadakigu non dagoen arbola malatoa, txit odol garbikoak baldin badira negroa eta mulatoa. Nola errespetatuko dugu Tabor mendia? Espaldin bazaigu bihurtuko Fuberoen mendea? Euskalduna fededuna, baina goiko zerutik ez du inork eskribitu, hau diot zutik. Euskal Herriak hau dio, ditxo zahar batean, honela bizi garagu bakean. Hau da euskaldun zaharren legea, eta euskaldun berrion fedea. Hemendikan ateratzen dena ez da zilegi. Lege barnean sartzeko ikusten dut difizilegi. Eta zertarako aipatu behar dut bestela nik gaztela? Begira nola dagoen itxurik. Zerriei berriz, ez diet nik emanen abizurik. Niri egin didatenak barkaziorikan ez du merezi. Jainkoak hauk juzgatuko ditu, gogorik bihar edo etzik.